Bueno, zendabalitz galdi baten kronika da, galdi gora beratxu baten kronika, baina berez hori aitzaki bat baino ez da, ba, zenak, denak eta litekeenak edo izan daitekeenak gure buru barruan sortzen dizkigun kezkei buruz aritzeko, ez da? Kezka, gure usteak edo kontraesanak. Kontua da ehun bidaiari daudela hegazkin baten barruan, baina aireatu aurretik eta ja aireportutik pixka bat aldentu daudenean esaten diete ezin direla, bueno, gelditu egin behar direla, zerbait txekeatu behar dutelako. Eta gertaera horrek, beraien buruetan, ba, iratzarriko ditu aspaldiko eta egungo kezka batzuk. Kezka horiek oso desberdinak dira batzuen eta besteen artean, eta komunean dakatena zer da, ba, gauzei buelta gehiegi ematen dietela, eta horri buruz hitz egin nahi nuen, ez da? Gehiegi pentsatzeak on ala kalte gehiago egiten digun, eta irakurleak pentsatzea zer egingo luken pertsonaia hoien tokian.